Aste nagusi honetan ere hiru gabe binaide. Nahikoa dugu berbenego horiekin. Neri gustatzen zaizkit bai. Gora hiru gabe bi. Ziup zaude. Zoramena da. Betiko moduan. Zerbait egin beharko genuke. Bai, urteak dara matza gurrela. Honek ezin du horrela jarraitu, piratak. Nahikoa dugu eztabaida hauekin. Inori bururatzen bazaio hau nola antolatu, mesedez, esan dezala. Kofradiak. Azken aste nagusian, aurkeztu genituen kofradia batzuk. Eskifaia kofradia. Epa. Hauek, Xibarokoak izango dira. Eta ez dezaguna aztu? Moko. Pirata bihurriak ere hemen ditugu, antolatutako abordaia txiki paregabearekin. Eta ez ahaztu, eskuz egindako txaleko lilak, sardinerak. Sartzen ari dira gehiago ere. Orduan, bildu gaitezen. Bai! Zer da hori, txosten amaigabe horietakoren bat? Guk, erantzun dugu bidalitako galdetegi guztia. Eta egin ditugu ekarpenak. Denon artean landu beharko genuke. Gu joango gera noski. Gu ere bai, pirata bihurriak. Guk ere joan nahi dugu. Nortzu gehiago. Xibarotarrak. Sardinerak. Antiguotarrak ere. Baina, edon horretorri daiteke ezta? Bai noski, batzar irekia izango da. Non eta noiz elkartuko gara? Urtarrilaren 3an egingo dugu. 6etan. Kortxoenean. Ongi da, izan dadila flamenka da.